Bai, hola ez da ondo geratzen, Jakinek ez izan olentzero bezala jazte manike. A ber, Mikel, laizter gabonak di, Y bueno, laizter, hilabete terdi faltada, Ja, baina gaurko programan gabonak landu behar diteu. Baina hori nun jartzeu, gidoien jartzako. Bai, irakurri aldezu gidoien. Bai, eta, bai, egia, gabonei buruz baino. A ber, etzai zuritzen pixkat gehiagik kargatzen ari gara, ambientatzeu. Bitu, kargatzen aizea eta saturatzen aizea zunei. Nerviosa nago eta utzi pakin, ze, bueno, bai. Vale, ¿cómo estamos? Ordua da, gutxi falta da, así que danok bakoitza lekura eta... Pues al lío. Dispaz. Ongi etorri Aritik Tiraka saiora. Gaur hemen gure programan aria dugu erdigune eta gaurkoan Aritik Tiraka ibiliko garenez gure platoan dugun manikiaren jantzien arietatik tirako dugu. Hori da gure saioaren dinamika eta gaurkoan ospakizun honen atzean itzaletan dauden gai hori guztiak plazaratu egingo ditugu. 2022 urteak kezka sortu du gizartean prezioen igoera dela eta gu kezkatu gara Gabonetan nola egongo garen prezioen igoera hau dela eta horretarako erreportaje bat ekarri digu Igor Baigorri kolaboratzaileak. Horrez gain, energiari buruz hitz egiten hemen aditu bat izango dugu, Leira Astigarraga Goienerreko kidetako bat, eta nola ez kale galdeketak izango ditugu. Horretan, Mikel Balerdi ibili da Donostiako kaleetan eta zuen ahotsak hemen entzuteko aukera izango duzue, beraz, ezin duzu galdu. Gabonetan, gehiago kontsumitzeko behar hori sentitzen dugu eta askok prezioi ez begiratzeko eta behar dena eta ez dena behar erosteko erabiltzen dituzte horrelako ospakizunak. Baina aurtengo egoera dagoen bezala ikusita, zer egingo du jendeak? Hori aztertzen Mikel Balerdi ibili da Donostiako kaleetan, beraz, goazen bideoa ikustera. Gaur kontan Donostia etorriak inkesta batzuk itea, jendek Gabonei buruz iritzi dauen, eta Gabonetan zinbardon, gasakin, argikin, eta oporreta jungo dan, edo zenbat opari erosiko dilun. Eta aparte, zakoago ekarri du, beraien desiok bertan sartzeko eta realidade bihurtzen den, aseke abertze esaten diguen. Gabonetan, familiekin bazkarik eta ingo dituzue pentsatzen dut, bai, ezta? Zenbat diru gastatzen duzue, más o menos, bazkari baten, prezioa behidatzen duzue, ez duzue behidatzen? Ez, eite deu Gabon kabin zeminea. Gero urte zarregunin gurea, eta erregitan alabana. Orduan, haiek arrelatzeie, zeme alaba beak, ez dakit nola, beak gu ez prekopatzeko, eta gure atortzeinin, geukite deu. Baina ez dakit zema gastatzen duen gutxi, geuk bestelara eite deu, hilin behin komprie. Etxeak hartzeigoe, orduan izetan unos 200 y pico. Bueno, gure kasun, behitzet urte hontan fijauko gehala gehiago presioan. Muchos nietos, muchos hijos, muchas familias. ¿Y aproximadamente cuánto puede costar la compra que haces tú para Navidad? Nada, porque yo tengo catering y no te puedo decir ni idea del dinero. O sea, ellos te pasan la factura y tú la pagas. Exactamente. Y ya está, para adelante. Dagona. Nik ez duten ez jartzen noen dikan gaztiara izenez, gurasok eta atxonamona jartzen dutena. Osondo, perfecto. Lo mejor. Hombre, si hacemos la compra ahora, pues menos que si la dejas para el final. Pero no te puedo decir, un día es cordero, otro día es pescado, no sé. Una media de 200 euros o así. En una cena sí, pero vamos, pero que somos 8. ¿200 euros? Sí, yo creo que sí. Eta compra, o sea, janarin compra eta egiteko, inguruko dendatan o supermerkatu ondita jutentzate? Orain gehiago supermerkatuta. Merkego daulako, ez? Bai. Baina lehen arraindegian, aragitegian, baina orain ja supermerkatuan. Bueno, a ver, erosketak nire amak egiten. Claro, gurasok emizitzara, hay que empezar por ahí. Nazten gara, nik ordaindu ez duela ordaintzen, baina Gabonetan saiatzen gara, bueno, azkenan denda txikitan eta betiko karniserien edo komertzo txiki saiatzen gara sartzen, bai, gu bai.
Guarri, nio jaten gurasonera gabonetan imartak du. Mesa apuesta zu baita, ez? Baina bai gurasoketa erosten da bela herriko dendetan. Ay, si tengo la verdad yo no compro, porque se ocupa mi madre. Entonces yo, claro, yo estoy vivo con mi perro, yo no tengo hijos, no estoy casada, entonces al final yo no soy muy buena ama de casa. La mesa apuesta. Yo voy a mesa apuesta. Lo mejor. Entonces, eso es. La más lista. Mi madre yo creo que va pues a la pescadería de aquí, la menisquería y esto, y poco más. Vale, eta ja bukatzeko, opari asuntoa, opari asko egiteko zate eta diru asko gastu oparitan, o ez da plana? Ez que justo nire urte etetza bai jausti egiten da gabonetan orduen. Depende. Dena akumulatzen da. Bai, dena akumulatu egiten da momentu bardina, baina nila joan azen entzetxetik ja gauz askorik ez jataz jausten, así que... Zu etxe bizitzara guendik? Naiz, bai, eta opariak egitea bai gustatzen zait. Gainera hori, azkenean detaileak egitea eta ez dut ere diru asko gastatzen, baina detaileak egitea eta momentu polita iruditzen zait, familian ospatzeko eta detaileak egiteko inporta zaizun jendeari bai. Osea, opariak, pues lo normal suposatzen dut, osea, familiaren artean bakoitzak opari bat edola, eta pues hori. A ver, yo sí, es que yo soy muy detallista, entonces al final me gusta, y ya sé que los detalles no tienen por qué ser materiales, que hago de todo, pero sobre todo para mis sobrinos juguetes, que es la ilusión. ¿Y a la hora de comprarlos miras el precio o...? Hombre, un poquito sí, claro, lo que pasa es que a mi sobrino mayor le gusta el Lego, marca Lego y Lego es carísimo, entonces claro, al final pues Lego. Mila esker, Mikel, galdeketa gurera ekartzeagatik. Ikusi da jende askok kalitatea jartzen duela prezioaren gainean eta beste jende batek alderantziz. Ikusi da baita ere, aurtengo egoera eta krisia dagoen bezala ikusita, jende askok beraien ohiturak aldatu behar izango dituztela. Erreportajera goaz orain, kontsumora bultzatzen gaituen gizarte batean bizi garela denok dakigu. Baina egunero sentitzen dugu erosi nahi duguna edo erosi behar dugunaz gain, behar ez dugun hori erosteko grin hori. Eta gabonetan indartu egiten da sentitzen dugun behar hori. Hori horrela, Igor Baigorrik ekarri digu erreportaje bat prezioen igoerari eta gehiegizko kontsumoaren inguruan. Beraz, goazen ikustera erreportajea, ber ze iruditzen zaizuen. Gabonak ateioka dira. Eta bertan, ohikoak dira argiak, opariak, otordu handiak. Gabonak zoriontasunarekin lotzen dira, eta zoriontasuna askotan kontsumoarekin. Gabonetako menuaren prezioak gore egin du nabarmen azken urtean, eta turroiak eta bestelako elementuek 10% hazkuntza izan dute. Gainera, lehen urtean ere nabarmen egin zuen produktu hauen prezioak gora. Non dago muga? Bizitzaren prezioa geroz eta altuagoa da. Denago aurreko urtean baino garestiago, eta neguan zer egin ez dakiten herritarrak badaude. Gabonak ospatzeko 2021 urtean 321 euroko media gastatu zen batazbeste Espainian, eta 2022 urterako batazbesteko 830 euroko koste aurreikusten da. Jaki hauek beharrezkoak dituzten herritar eta merkatari txikietako lankideekin egon gara, Gabon hauetarako produktu hauen egoera nolakoa den jakiteko. Guretzat baita ere prezioak azkenian igoin behar ditugu, gure bezeroi baita ere pixka bat igoin behar da, ze guri dena igotze zaigu, eta gaina elektrizitatea eta dena, eta azkenian beti horrela dijoa. Nik uste Gabonetan, bintzat gure bezeroi azkenean, Gabona dira eta jendeak nik uste igual gastatu ingo duela. Jendia eroste du hemengoa, hori bai, bezeroak, bai azoketan, bai provintzia bere herri txikietan jendia betikoa eroste du, bai ez du aldatzen, eta ona, alba dute. Egungo egoeran gehiago sakontzeko Urrestiako Jaialai jatetxera etorri gara, eta bertako nagusietako batekin hitz egiteko aukera izan dugu. Tengo presioak geota gehiago dijoaz gora, antzeman dugu eguneroko generuan, eguneroko erosketatan, egia esan nabarmenio da, gorakada nabarmena izan da. Eta, Gabonetako aurre ikuspena, egia esan Gabonetan berez ere presioak ikaragarri jotze dira, eta aurten aurre ikuspena da, guendikan gehiago joko diela, nabarmena izango da igoera. Gabonetan, mariskua, arraia, lehen esan duguna, jakineko arrai batzuk jotzea, mariskua, azken finean hori da familien konsumuen arabera da, konsumuen ohituran arabera da. Baina egia esan, gorakada oinarrizko gauzetan eman da. Adibidez, sukalde baten girasola ikaragarri biltzea, olioa. Hori inda
irukoiztu inda. Adibidez, oilaskua, fruta, esnia. Osea, ja ez da, adibidez, asteroko erosketatan, online iten dian erosketatan, guk hemen enpresa betzela, igual 70 euroko gorakada bada erosketako. Horan, karo, hilian iten dituzun erosketan arabera, bitu hortako ere zenba berdan. Prezioen gorakada jasanezina bihurtzen ari denez, aldaketa batzuk egin behar izan dituzte Jaialai jatetxeko menuetan. Eguneroko menuan adibidez, ez dugu aldaketa hundeik egin. Guain egia esan, adibidez, karta zerbitzuan, kartan adibidez 10% bat, ioin behar izan dugu, ze egia esan guk ere erosi garesti joite dugu, orduan, klaro, saldu ere garesti join behar da. Urte asko da mazkigu, bezeruak egia esan nahiko fina die, osea, fielak, zatean bezala. Eta egia esan, haiek, baten batzuk igual atzeatuko ziren, baina, nik uste hemen ospakizunak eta egiteko gandikan joera hundila dago, eta orduan, gorakada horri jende askok nik uste ulertu iteula, porque guk ere egunerokoan erosketatan ikusite dugu, ez? Orduan, nik uste ez deula hola asko galdu, baina batzuk galduko ziren. Prezioen igoeraz gain, autonomoei behin eta berriro ezarri dizkieten oztopoak ere plazaratu nahi izan ditu Jaialai jatetxeko arduradunak. Trabak asko. Gatoz 2 urteko pandemia egoera batetik, hori bat, 2 urte horietan ez genuen fakturatu. Ze 2 urte horietan ingenun lana golpeka. Itxitare denbora asko egon ginen, gaine hemen azpeitin asko ginen itxita, semaforo gorri horregatik. Horrek kalte handia egin zigun. Gero, etorri geha bere honea, etorri da, Ukrainiako gerra hau dala eta ez dala. Generoen igoera hau, nire irutzei baitaren gerra aitzaki ibili dela zenbait kasutan. Ematen du guain genero dana Ukrainiatik datorrela, hori ere esan beharra dago. Baina, egia da nik uste danak aidiala, ez? Sufiendose alkarro esatean bezala. Nola soluzionatu leiken hau? Badakigu, inberdeu, lan gehiago, gutxi jo irabazteko, hori badakigu. Krisi egoera danetan, enpresa danetan, hori pasatzen da. Batzuk soportauko deu, saiatuko ga soportatzen, bestatzuk ez du soportatuko. Gaza bikoiztu inda, argindarra irukoiztu inda. Etxe hontan, hori nien ez izaten enpresa hontan. Eta beste trabak, tiket bai. Tiket baiekin ere, obligatu ingaituzte, jartzea, ez dugu beste aukeraik euki, kaja registradora danak aldatu azin dizkigute, inungo laguntzik ez daukeu, programa informatiko bat ere jarri behar da bertan, tiket bai ezartzeatik, hori urtero ere faktura bat ordaindu behar dugu, hori jartzeatik, osea, da gauza bat, behaiek obligatu gaituena, eta guk hori horreira aurrein behar dugu. Horroan, gatoz, egoera zail batetik, aparte, krisi energetikoa, generoen gorakada, eta guain gaina, azaruan batetik atzea, tiket bai. Orduan, asko-asko, txingoia. Ze askok, ez du ez egiko, lanian horrela, ze egia esan askotan, azken bolara hontan, egia esan askotan, kentzen diguten laneko gogoa. Eskerrik asko Igor, gurera erreportaje hauek hartzeagatik, eta ikusi da parte hartzaile askoren testigantzak jaso ondoren, jende askok beraien ohiturak aldatu behar izango dituztela. Erreportajetik beste kale galdeketa batera goaz, eta oraingoan ordea Mikel Balerdi gaur platoan izango dugu, eta berak aurkeztuko du datorren kale inkesta. Beraz, sartu dadila Mikel Balerdi. ¿Qué pasa, Deña? Txaldeon. Ondo? Bai? Hemen ator, nire sekzioa pixka presentatzea. Zer moduz Donostia aldean galderak egiten? Bastante ondo pasaren duen, egia esan, nahiko esperientzia izan zen, galdete egi horiek egitea kaletik, jendekin. Eta, esperientzi kuriosa izan zen, eta bastante testigantza lortu geni junitea. Eta, guain, lehen ikusi dezue kontsumoi buruz indeula galdeketa, baina guain presentatuko dizuet oporaldi buruz. Gabonetan fetxa seinalatu da oporreta juteko, eta jende asko, COVID-ekin eta ezin izan du egun oporreta, eta aurten, jendek zein intentzioa dauken juteko, eta krisi egoeranekin egiten duen. Así que, ondo iruditzen mani mazaizu? Bai, ikus dezagun bideoa. Jendeko jura eukitzen dugu Gabonetan, kanpoa juteko oporreta, bai ondartza, o bai eskiatzea eta hotza daun lekua. Eta beste batzuk, ezin duenez, hemen gelditzen dira eta beste fetxa batzutan aprobetxatzen duen kanpoa juteko. Jendek aurten egoera honekin ze plan iten duen.
Gabonan, oporreta juten zate, gai, ala playita, eguzkian lekua, o etxe batea. Lanian. Aste bete dakar jain, baina bestela lanian, bai. No, en mi familia no. No hay costumbre. Quedamos aquí, no. O cogemos otras fechas para viajar y así. En Navidades no. Estaremos fuera. ¿Se puede saber a dónde? Al Valle de Arán. ¿Tenéis casa ahí? Sí. A la nieve. ¿A esquiar? Sí. ¿Tenéis casa ahí? Sí. Astebete gelditzen naz herrien, eta beste astebete juten azaititen da maman etxera, baina bestela. Bestela hemen. Gu hemen gelditzen gara. Bueno, orain oporrak deitu dela, bai, eskapaditaren bat edo ingo ditut gainera hori Gabonetan ambientea beste hirietan ikusteko eta momentu polita iruditzen zait iraiatzeko eta saiatuko naiz. Oporreta modo low cost o... Low cost, bai. Oia gurasoak ez du ordaintzen, ez? Ya ez dute horregaitik. Mira, tengo familia, como comprenderás, y tengo muchos en Cestona, y suelo ir a Cestona, porque yo lo demás estoy en Castilla, en la casa que te he dicho, al lado de Medina del Campo. Pero este año ya estoy viuda y con nietos y todo, me voy acá a Cestona. Bueno, ikusi dugu jendeak, plan ezberdinak dituela. Zuk nola bizi zenuen jendeari horrelako galderak egitea? A ber, lehen esan duten bezala esperientzia berri bat izan zanetzako, eta egia esan pixkat txokante intziteiten, elkarrizketatzen zen duen pertsona bat, eta adibidez, ekonomikoki justu zebilen, edo ez zeuken igual oporreta eta janari erosteko diru asko, eta hurrengoa, kruzatzezu beste Rubio ikusi duna, zauzkela etxe, kanpon, oporreta jongo dara eskiatzea, gero baita lehen kontsumoi buruz ikusi ahal izan dugu, opari asko iten ditula, eta ez dola ez da prezioa asko behatzen sentidu urtan, eta orduan izaten dara pixka txokantea ikustea nola leku berdin baten jende egoera ezberdinetaren ekonomikoki da horreitzen da. Bai, ikusi da ez da, krisi ekonomikoak etxe ezberdinetan desberdin eragiten duela. Eta krisi ekonomikoari borobiltzeko gai hau, krisi ekonomikoan orain pilpilean dagoen gai batekin gatoz, eta da energiaren kontsumoa, energiak sortu duen tirabira hau, eta hori azaltzera Leire Astigarraga dator Goiener enpresatik, eta hemen izango dugu eta galdera batzuk egiteko plazera izango dugu, beraz, sartu daia Leire Astigarraga. Kaixo, Leire, zer moduz? Ondo. Ondo? Elkarrizketarekin hasteko, esaiguzu, nor zara, zer da Goiener? Bai, ni Leire naiz, Goienerreko bazkide eta langilea. Eta, Goiener da energia berriztagarrien kooperatiba bat, irabazi asmo barikua. Eta, bere helburua da energia berriztagarria sortu eta merkaturatzea. Eta, helburu nagusitzat eukiko goben, merkatutik libria da, edo merkatutik dependentzia bariko energia merkaturatzea, ez? Energia danon eskura jarri eta energia danon eskura jarteko modu demokratiko batean. Eta jendea, prozesu honetaz kontzientziatzeko ze ekintza edo egiten dituzue? Gisa da, gure bazkidean gehienak nahiko kontzientzia maila altuakoia, baina, saiaketan gara, aholku ezberdinak emuten, formazio ezberdinak, energian inguruan, gaza, gaur egun emizten zuten dian gai honen inguruan, ez? Eta gero, gai gabitz, desente lanean energia berriztagarrien komunitateekin, herri ezberdinetan, bertako parta hartzeari formazioa muten, eta kooperatiba ezberdinak sortzen lagunketan energia eurak kudeatzeko. Eta gutxi gora bera energia berriztagarria, gure etxeetan izateko, nolako inbertsioa egin behar da hori aurrera emateko? Energia berriztagarria kontsumitzeko, ni uste dut dauzela bi aukera ongo liateke, ez? Alde batetik, merkaturatzaile, energia berriztagarria soi merkaturatzen dauen merkaturatzaile bateko kide ikia, izango litzateke behar bat aukera samurrena, ez? Zu merkaturatzaile aldatu eta hori izan biako zeben bakarra. Eta bestalde, beste izango zen autokontsumoa bat jartia, ez? Zuk zure etxean plakak jartia. Gaur egun laguntza desente hau zela, Eusko Jaurlaritzak adibidez laguntza desente handixagako, eta prezioak asko jaitzi dela sektore honetan. Beraz, etxe normal baterantzat 1.000 euroko inbertsioa izango zen 2.000 laguntza barik. Eta enpresak eta badaude, zein izango ziren enpresa ezberdinak hori aurrera ematen dutenak, energia berriztagarriaren kontsumoa aurrera ematen dutenak? Hemen Baiaran adibidez Bergaran dau Alet, gero inguruan baditugu beste instalatzaile batzue, Ekisolar izango zen beste bat,
bueno, badauz instalatzaile desberdinak. Eta prozesu hori luzea da, hau da, autokontsumoa esan duzulen, autokontsumorako plaka solarrak jartzeko prozesu hori luzea izan daiteke? Bai, izanlik nahiko luzea bereziki traba administratibo asko jartzen dagoiako baimena muterako orduan. Eta gero bai, egun instalatzaileakin bai arazo desente gabitzela ukitzen, ez dauelako instalatzaileak ez dauzelako prest autokontsumoak instalaiera urandako ez dauelako errentagarria. Orduan, bi traba horrek egongo liatek. Alde batetik instalatzaile gutxi eta dauzenak ez dauzela prest, eta beste alde batetik bai traba administratibo desente. Eta Gabona gure gai dela ikusita eta gaza eta argin igoera hau ikusita, nola ikusten duzu zuek goierren eretik aurtengo Gabonan situazioa? Bueno, nik uste dut kontsumoa desente ja bajau dela, ez? Gaur uste dut urten dela grafiko bat uneko 4 edo jaitxe dela kontsumoa jaio asko urteakin konparauta. Beraz, nik uste dut bai kontzientzia piztu dela eta jentia saiatuko dela bai arginarra eta bereziki gaza gutxiu kontsumitzen. Baina, bueno, bai lehen aipatu duzu moduan, egongo dela oso baldintzatuta egora sozioekonomikoan arabera eta betja kontzientziazio mailen arabera bai. Eta orduan zein daik adiez familia batek ez daukena ez plaka solarrak erosteko dirue eta baita gaza ordaintzeko dirue justu abiena. Zein daike Gabon hauek ondo pasatzeko? Nik uste dut egokixena dela kontsumo iturak aldaketia, hau da, hor badauz tarifa ordu ezberdinak, non energiaren prezioa ezberdina da, beraz, zure kontsumoa egokiketia prezio merkea dena dan ordutan kontsumiteko, alik eta gutxen kontsumitia aparte, eta gazakin berdina, eta gero gazanian bai nahiko entzun da gazan kontratua pasaitia turrera. Tur tarifa. Tur tarifa, dala desente merkeoa, gobernuak kudeaketan dau, eta egun gaz merkaturatzaia jartzen da betzen prezioan 6 aldiz gutxu edo balixo, beraz, hori izango zen nire gomendua dudabarik bereziki gazanian turrera pasaiteko. Osa, tur tarifa aldezu gehi espezifikau zer da, zerri buruz dijo? Bai, merkaturatzaile batzuk merkatu regulatuan jolazten dagoenak, eta hauetan merkaturatzaile ezberdinak izan arren danak tarifa berdina eskenketan dago, eta tarifa hau gobernuak jartzen dago, prezioa gobernuak jartzen dago. Beraz, zu edoze merkaturatzaileetan zauzela, betiakotzo dukeria turrera aldaketako, eta prezioa nabarpen, jaitsi ez bestia nabarmen igodanez, eta hau mantendu inanez, diferentzia oso ondizela. Ekonomikoki hobeatzen da tur tarifa. Bueno, eta energiaren inguruan ibili gara baitare galdetzen kalean, Mikel ibili da Donostian, eta bideo bat prestatu dugu zuretzat, eta gero komentatuko dugu aber zer iruditzen zaizun jendeak esan duena, beraz, bideoa ikusteko aukera baldin badugu, aurrera. Nola ikusten zuen gazan igoera eta nola afektu dizue zuen kasun, eta nola ikusten duzu baita Gabonak pasatzeko momentun kontu zibiliko zate kalefakziokin, no ez? Ni bizinaz bakarrikoin eta egia da noto dela fakturan, ustakitiko dira, eta zan 10 euro uste dut hilero, baina, handa bestot uste aldatuko tenik askori, bakarri bizinazen ez estekot gastu oso handi, orduen, igual gurasonera noanean edo dan alakoa, igual, ustakitzein goda den guraso, baina, nik etxan ez dut aldatuko ez, baina ez dutelako gaztetan askorik, orduen, baina bai fakturan ikusi dutela eta notagotela diferentzia bat. Ni gurasoekin bizi naiz orduan. Osaketza bat entera, ¿ves? Pues mira, si te digo la verdad, no me lo había planteado. No, a ver, de momento me voy a quedar igual. O sea, no os preocupa la subida esta que está bien. Sí, quiero decir, sí. Pero lo justo. Es preocupante, pero quiero decir que no me planteo cambiar o contratar más. O sea, a ti no te ha afectado tanto esta situación. A ber, nik uste dut guztiok ari garela arrazionalizatzen gasaren kontsuma, eta adibidez nila etxean hotza pasatzen batzutan, zeren kentzen dugu, baina, a ver, sin pasarnos tampoco, o sea... Zaitezu kalefakzioa kendute, igual manta bat gainetik o lo que sea, ¿ez? Sí, calefacción sí, pero menos horas, menos temperatura y lo de toda la vida, cuando hace frío, pues una batita. Eta argiri dagokionez, argin igoera baita igoinda, eta Donosti osoa Gabonetan argiz betetzea ze iruditzen zaizu zuei? Politia da baino, claro, eske, segun nola aztezean pentsatzen mazu batzuk ozi zaurek eta hori piztut eta hola ez da bizitzei, porque ez dakiz esan, entenditzen? Baina oso politia, nahi asko gustatzen zat, baina, claro,
Hombre, urte honetan nik uste argi gutxigo jarri beharko ziala, bintzat. Osea, kontrola marko ziela argiri dago. Bai, bai. Eta ez dut egokia ikusten den argiz beteta egotea eta jende askok ezin izatea ordaintzea bere etxeko argia. Bakizu azkeneko faktura argi nago gasan ezin izan da etxe? Ez. Atrás, ¿no? Vale, oso ondo. Eta gustua ez jakiteakin. Bai, hobeto, la verdad. Pues mira, tengo dos casas y me mandan una a San Sebastián y otra a Castilla. Y bueno, pues la de Castilla, como no estoy, es baratísimo y verdad, de 13 y pico, 14 y pico, nada. A pesar de que son 3 pisos juntos, no. Y la de aquí sí, pues se nota, pero ¿sabes lo que pasa? Que como el banco te manda con 2 días ya de retraso, con 1 mes, pues no haces mayor caso. Bi lagun bizia ditu, zemikita danak eskondutuz gau. Da, azkeneko faturie 60 kon piko, inderra. Inderra hori. Eta gero gaza? Neguen, astean inotzak asteanin, 200 euro ere ailatze zikuk. Osea, negun 200 euro inguru ibiltzen zate. Gas. Bueno, zer derituzu jendeak esan duenan inguruan? Iruditzen zaizu jendeak esan duen gauza adibidez kalefazioa lehenago itzali edo horrelako gauzak hartu beharreko neurriak izango direla Gabon hauetan? Bai, nik uste dut hartu beharreko neurriak izango direla eta, gizartearen portzentaje handi batek hartuko hauela. Ez garbi ikusia orokorrean jentea nahiko kontzientzia eta hauela eta hartu beharko dira neurriak izango dira. Eta gero, jente asko egongo dabe bai, isutu ezin jauena, pikin bat isutu tabe, ordu gutxi batzuk isutu tabe, fakturak altuak izango diralako. Eta ze iritziak ez duzu, adiez, hiri oso bat edo herri oso bat argiztatzea Gabonetan? Nik pertsonalki ez dut uste egoera baten gauzenik argixako hola piztiketako edo ezbintzen modu masibo horretan, ez? Hortaz aparte uste dut bai, udalan aldetik izango zala keinu bat, ez? Eurabe esfortzu bat egin da bitzela adierazteko modu bat, kontzientzia pizketako modu bat. Beraz, nik, hemen jarriko pertsonalki, baina garbi ikusia uste ez dut esango herrian eta, baina, deixentetan jarri hau jarrixak, ez? Leire, plazer bat izan da zu gaur hemen gurekin izatea, hau izan da daina, eta, emandako aholkuak beteko ditugu, eta pentsatzen dut etxean ere beteko dituzuela, eta, eskerrik asko benetan, eta plazer bat izan da. 2 minutu barru, orain iragarkietara goaz, eta 2 minutu barru gatoz, beraz, ez galdu. Mundua zaindu eta gizartean murgildu.
Ez dakitu Jon Maia dantzan jartzea lortuko dugun, baina euskal kulturari buruz arituko gara. Itzulera, asteazkenean, goizeko 10:00 Mondragon Unibertsitatearen YouTubeko kanalean. Bueno, eta guain, sekzio bat prestatu dugu amaia emateko gure programai, así que, bueno, hemen ekarri dugu produktu batzuk gabon hauetan eta gabon guztietan, obviamente, asko kontsumitzen dienak, ikusi dugu arraie, solomilok, urdeazpikoa, eta gero postre bezala, hainbat txokolate eta hola. Así que, deine, prestatu dizut joku moduko bat, produktu hauek zenbat igo dien eta igoko dien gabon hauetan ikusteko, así que hemen dauzkezu portzentai batzuk, eta zuk ikusi beharko zu, o zuk asmo beharko zu bakoitza zenbat igotzen den gabon hauetan, bale? Así que, uneko 58 ze ustezu igual da, urdeazpikoa, arraie... A ber, nik uste, ez dakit, uneko 58, ez dakit, langostinuak asko ez di kontsumitzen, beraz. Ez, igual, bada... Ba, langostinuak. Bai, ez junta asko papera, a ver, kiston usaine, bota behar duen gero. Porque hay un olor platontan que flipas. Uneko bat, jeitxi, ze ustezu, ze produktu? Euneko jeitxi, nik uste, ba ez dakit, arraie izango dela. Bai. Legatza, askotan... Jeitxi beta usaine pixkat. Askotan, ba... Askotan jatze dugu, ez? Bai, nik uste dut zara produktu bat oso... Ba, euneko bat bera jarriko nuke legatza. Bai, bai. Bueno, a ber, asmatuzu bat emat. Euneko ota bat... Bai. Gora. Euneko ota bat gora. Ba, urdeazpikoa. Medio urdeazpikoa, Ba, urdeazpikoa. Eta orduan, euneko lau, noteke dautak, Eta euneko lau, ba, solomillo, Solomillok. Vale, ba, esan daik ez datzula, ez da bat asmau. Bat erez? Ez da bat, la verdad, si bastante gaizkin duzu. Urdeazpiko egotzen da, euneko 58 gabon hauetan, langostino geisten dira euneko bat, arraie, kasuntan legatza igogozan euneko 21, eta, bueno, solomio bai asmo dituzula, pixkat... Bueno, bat asma dugu. Baina, bueno, ondo. Eta zu zekarri zuhor, txokolate... Nik ekarri dut postriek, bueno, postreak, gabonetan, turroia, bonboiak... Ni zure permisut misot, urdeazpiko pixka jamaz, ez dut negin dut. Bale, oso ondo. Eta, bueno, euneko 10 igoko dala esan, ba, bueno, euneko 10 igoko dira turroiak eta txokolatien general. Bueno, ez da gara, zoik, postetan, berdin duzen bat prezio goten da, ze beti da ja, baina gauzi da, ba, pasau da, oinarrizko produktuak irina eta azukrea, ba, asko igo dira. Eta orduan, ba, ez zaie beste, ba, azkenean, ba, igo egin behar izan dituzte, txokolate, bueno, postre danak esango dugu. Beraz, gabon hauetan, txokolate gutxiago janda, edo etxean txokolatea inda ibili beharko dugu. Bueno, alde hona horrena bintze da, urtarrien ez daukezula jumearrik gimnasia. Bueno, zu bestelare asko jutezea gimnasioa. Ja, bueno, baina tema hori zuzenen ezatea, porque pixkat publiko horren gaiz guztia. Bueno, eta guain, ba, gure desioak sartuko ditu poltsa hontan, kale galdeketa guztietan, ez? Nik indeten kale, eskin ere sekzioa dautzi azunei presentatzen. Kale galdeketa guztietan hemen atzen, bueno, ez dago hemen atzen, hemen atzen ikusiko zuen bezala, bueno, ba, jungia elkarrizketatu bakoitzai esatea, aber, zein dan beraien desioa gabon hauetan, eta bidena, eta bazaku bori jondan sartu ditu desio guztik, eta, bueno, guk baita gure sartuko jau. Hori da, hemen. Aber, betetzen, suerte pixkatekin. Hori da. Eta, bueno, ba, urrengo saioan izango gara hemen San Sebastiani buruz hitz egiten, eta San Sebastianak barrutik aztertzeko eta ezagutzeko aukera izango dugu, Donosti aldean ibilita. Eta, bueno, plazer bat izan da, eskerrik asko ikusentzule guztiei. Eta, bueno, urrengor arte, nahi dezuen arte. Vale, moztu, argiak moztu dabe, moztu hau. Vale, moztu ya, está, bukado, corta. Moztu. Vale, fuera, ya está. Oso, teñe. Ala. Tope, ala, guain, hau jatea. Ala. Hombre, orentzero.